diferentzia egon da, lehen urtean egin genuen auzo batzarrak ginen, auzo aritu ginen. Ez hainbeste aurrekontuei soli begira, baina dudari gabe olako auzo batzarrek aurrekontuan eragina zuten, eta auzo batzar horiek oso arrakastatxoak izan ziren, 1500 persona inguru bildu ginen auzo batzar horietan. Aurtengoan desberdina izan da, dinamika hori urtero egitea ezinezkoa da, bai planteatzen duguna da hurrengo urtean berriro modu horretako batzarrak egitea. Aurtengoa desberdina izan da, aurtengoan egin duguna da taldeka egin, hau da, aurkezpen, lehenengo aurkezpen orokor bat, eta gera lantaldetan, gaiaren arabera, ba, zazpiba lantaldetan, bildu gara, ba, hogei eragile baino gehiago eta persona andana bildu gara. Eta nik uste zentzu horretan positiboa. Lehenengo ekimena da bereziki aurrekontuen edukietan sartzen dena. Uste parte hartzeak kultura bat behar duela, kultura bat eta hezkuntza bat ere behar duela. Eta horretan aritu gara. Pioneroa den, herri honetan pioneroa den esperientzia izan da. Jartzen dugu esperientzia bezala, ikasi beharrekoa, gaur egiten dugu prozesu guztiaren bukaera, ja aurrekontu dokumentua ostegun honetan, hilaren 20an plenora eramango dugun dokumentuaren aurkezpena egiten dugu. Está siendo diferente al resto del otro ayuntamiento que estaba. Es más participativo y podemos tomar palabra, pues como se ha tomado palabra en diversas asociaciones y todo, y bueno, es de otra manera, de otra manera. Mucho mejor, mucho mejor, mucho mejor. Markatzen dugu hasiera horri bat, urrengo urteetan begira, jarraipen bat izateko. Hori da, diferentzia aurrekontuarekin, hori da, bizka kultura bat sortu behar dugu, aurrekontuak ez dira erresak, eta aurrekontuen inguruan jantzeko, hezkuntza jasotzeko, eta barra. Ondo beharra ezkoa eta ondo iruditzen zait. Dirua denena da, eta bueno, ea nun gastatzen duten gure dirua, ez jakitea. Prozesua izan zen lehenengo batzar bat egin genuen, irekia, zabala, eta batzar horrietan egin genuen zen pixka eta aurrekontu baten logika esplikatu. Nola funtzionatzen duten aurrekontuak, ze ataletan manatzen diren aurrekontuak, lehen urtekoak nola egin ziren, xumetasun guztiarekin, baina klase akademiko moduko bat, jendeak ulertzen zen aurrekontu batzuk nola egiten ziren. Egin dena lehenengo aldiz ere da, esplikatu herritarrei aurrekontuak zer diren. Zen, igual da lehenengo pausoa, egin behar dena, esplikatu herritarrei nola dagoen egituratua aurrekontuak eta horren arabera hasi lanean. Hortikan aurrera egin ditu lantaldetan manatu ginen urrengo asteetan eta lantalde bakoitza bere dinamika propioa jarri zuen, batzuk bi aldiz bildu ziren, beste batzuk bakarrean, bertatik jasotuako aportazioak dokumento batean jaso genuen eta dokumentu hori izan zen gero alderdiei helarazi geniena, lehenago ere alderdiekin harremanak izan genituen, beraien aportazioak zentzu batean jaso, eta alderdien emendakinak presentatzeko aurkeztu genuen dokumentua. Emendakinak aurkeztu zituzten, batzuk onartu ditugu, eta hori da gaur, ja, jendeari aurkezten diogun dokumentua. Orduan, egin dena da, hori, beste batzutan egiten ezena, zela, lehenagotik sortua zeuden talde komisioak eta horiek aurrekontuan parte hartu dute, eta gero ere komisiorik ez dukan ere mutan edo sortu die herritar taldeak, ba, bueno, aurrekontuaren inguruan erabakiak hartzeko. Bueno, orain behintzat parte hartzea edo albidetu dute herriaren parte hartzea eta orain arte nik behintzat ez nuen alakorik ezagutu. Sí, contento, contento porque por lo menos participa la ciudadanía, que es muy importante. Dejan participar la ciudadanía, que eso es el cambio que ha habido. Bai, guk azterketa bat egiten dugu eta azterketa da edo analisia da ezinezkoa dela aurrekontu batzuk egitea hilabete, hilabete eta erdi, bi hilabetetako epe batean, hau da, irailetik urrirako tarte horretan ezinezkoa da. Horrelako aurrekontu batzuk egitea oso zaila bihurtzen duelako hain epera laburrean aldaketa nabarmenak egitea. Aurrekontu batzuk denbora bat eramaten dute. Gaur hemen egingo dugun proposamena herritarri begira da, aurrera begira, urtean zehar mantenduko dugun dinamika bat izatea. Lantaldetan jarraituko duguna, bai hiru hilabetero, sei hilabetero egingo ditugun bilkuren bitartez, eta urtean zehar proposamena jasotzen jutea. Proiektua dira bereziki jaso behar ditugunak, eta proiektu horiek gero guk enkajea egin behar diogu aurrekontu horietan. Aurrekontu batzuetan sarrerak eta gastuak daude, sarrerak askotan
ez dira previsibleak, eta pixka bat gobernuan gaudenak gero guzi hori lotzen duguna, baina bereziki bai ikusi duguna da, garrantzitsua dela urte osoan zehar emango den prozesu bat egitea. Baita ere esan behar dut, aurrekontu hauetan ere lehengo urtean, auzoetan egin genituen auzo batzaren ondorioz ateratako gai batzuk sartu ditugula. Beraz, diagnostik hori auzoetan egin genuenak askorako balio zigun eta aurten ere jaso dugu. Urrengo urtean berriro ere auzoetara joango gara, pixkat ekarpena jasotzera. Orduan, hori izango da hemendik aurrerako logika, plantatzen dugu logika. Bueno, gulen urtean jaso genuen partida bat zela plan estrategikoa egitea. Errenteria 2025ean zer izan nahi zuen sartzea. Plan estrategikoa prozesu parte hartzaileen baten bitartez eraman nahi genuen, eta prozesu parte hartzaile hori ja martxan dago, irailean martxan hasi zen, 300 pertsona inguru parte hartzen ari dira, maila kualifikatua duen prozesu bat nahi iruditzen zait dela. Yo creo que van a ser unos presupuestos que tampoco se pueden hacer grandes milagros, pero bueno, yo creo que se va a ir a prioridades, que es lo más importante, ir a prioridades. Guk orduan esaten genuen, herri honek behar zuela bere goeratik ateratzeko, hau da, kontuten hartu behar da, herri hau langabezi tasa oso altua duena, Gipuzkoako bosgarren langabezi tasa altuena du, renta per capita ere azken aurrekoa, Pasaia da azkenekoa, eta ikusten genuen zen inflexio punto bat markatu behar genuena, eta zentzorretan ikusi genuen zen inflexio punto hori markatzeko eta aurrera begirako orduan, inbertsio handiagoak egin behar genituela kulturaren arloan. Hor dakagu fabrika bat, leku ona fabrika dena, planteatzen ari gara fabrika hori eraberritzea kulturerako, bestetik ere badakagu Torrekua izeneko eraikin bat, kreatibidadearako eta bar bideratu nahi dugun eraikina da, eta bertan ere obra batzuk planteatzen ditugu. Baratzak egingo ditugu, baratza publikoak, municipalak egingo ditugu, planifikazio energetikoan ere inbertsio handi bat planteatzen ari gara. Hombre, prentxean irakurri dudana daki zerbait, baina bueno, gutxi, ezer gutxi, zerbitzu sozialetak garako eta bueno, diru gehiago uste dagoela iaz baino, eta ezer hola gehiago, konkretuki ezer gehiago, gaur jakingo dut. Lehenengoa tal bezala, gizarte ongizatea dagoela, eta gizarte ongizatean haunditzen dugu, lehengo urtekoarekin alderatuz, haunditzen dugu gastoa, eta lehengo urtean aurrekoarekin alderatuz ere gastoa handitu genuen, orduan, ba, bueno, marra gorri horri hasieratik jartzen genuena mantentzen da, hobetzen ari gara inkluso departamentu hori, eta gero hortik aurrera beste inbertsio batzuk puntatzen dugu. Bai, behar-beharrezkoa iruditzen zait, arrazoi ezberdinen gatik, bat, herritarrek nolabaiteko eskubidea daukagulako gure herrian hartzen dien erabakietan zer esatekoa izateko, eta beste aldetik ere iruditzen zaitelako horrela ere udalaren aurrekontuak zentzu gehiago daukatela herritarren ikuspuntuarekin eginak dienez hobeto egituratuak egongo diela.